Güzel çiki ya. Çori vakti ekoa autzitzitzaion. Ezakan beren lagunekin eko aldera juterik. Neguan lizar bati eskatu zion babesa. Da lizarak entzan zion alde egiteko handik. Gaztaino ordoak ere etzen babesik eman. Ezetz eta ezetz ezatezioten zuen guztiek. Azkenean izei txiki batek eman zion babesa. Egoa hautsitako txoriari. Izteiaren ostu artean bizi pasazuen egoa. Txori zauritua. Galdu zen ura beria. Eta txoria zentatzen ari ze. Urazkenean zentatu egintzen, izan zion zei txikiari. Agur, eko aldera noa, eskerik asko. Aizeak izan zen zuaitzen. Egoa biluzik egaru berko duzue. Baina aizeak izan txikia etzuen zigortu. Goregatik ez ditu neguan galtzen oztoak. Zei txikiari agur, eta bihar kanbi jogur.